Nik uste dut oso ona. Nik uste dut momentu hontan pensionista taldea da indarra gehiena daukala kalian. Eta hori da gure lan egin deguna 8 urtean. Bai, hasi ginen 2018an jende gehiago hemen egia esan, gero pandemiakin utzi genuen denbora asko, eta orain gutxi gora bera astero gea 1000 zerua. 150, eta indarra daukagu herrian, guk astero gehala hemen, baino aste bat, hilebetean egiten dugu manifa bat Irunen. Eta hori nik uste dut gehala talde bakarrik egiten duguna lan hori herrian. Duintasuna behar dugu guk, eta duintasuna hori errespetotzeko jendia politikoak eta hor direna jendea, etorri behar gera eta esan behar dugu berari ze indarra daukagu, eta ikusi behar dute berak hemendikan urte batera bozkatu behar dugu. Eta momentu hontan nik uste dut pensionista gea 125 poblazioak, eta hori indarra asko daukagu. Hemen Irunen partido gehiena daukaz 7.000 boto, eta guk Irunen gea 16.000 pensionistak. Kontua hartu behar dute jende hori. Berak hitz egiten dute eta gu baita ere, eta gu daukagu plaza.